matriziak eta determinanteak. Bideo honetan, ekuazio sistema matriziala ebatziko dugu. Aurkitu ondoko ekuazio sistema matriziala egiaztatzen duten A eta B matriziak. A eta B matriziak, ikusita matrizia hau berdintzaren eskumakaldean hirugarren ordenekoa dela, garbi dago bai A eta bai B hirugarren ordeneko matrizia direla. Hasiko gara. Hiru metodo desberdin ikusiko ditugu, eta zuek erabaki beharko duzue zeinan zeuentzako errezena. Metodo honetan, bueno, baingo dugu laburtze metodoa ezagutzen duzuena. Azken finean gauzen metodoa, baina matrizekin be aplikatu daitekena. Orduan egingo dugu, ondo begiratu bi ekuazioak, zortziak en bospe, hemen, bigarren ekuazioan biaken be, orduan, batzen baditugu bi ekuazioak, ea lortzen dugun matrize bakar bat geratzea. Matrize bat desagertzea. Ba ikusten baduzue, hemen zortzia, hemen egongo bazan hemen minus zortzia, lortzen badugu minus zortzia, batzerakoan matrizia desagertu egingo litzateke. Ba egingo duguna da, bigarren ekuazio osoa, bider minus lau, bia bider minus lau, minus b bider minus lau, eta matrize osoa bider minus lau. Eta goikua, bider bat hau da dagoen moduan. Beraz, lehenengo ekuazio ez aldatu, eta bigarrena minus lau bider bia, minus zortzia, minus lau bider minus bat, plus lau b, eta minus lau bider matrizonen elementu bakoitza, minus lau bider bat, minus lau, minus lau bider, minus lau amasei, 0, minus sortzi, lau, minus amabi, 0, minus lau, lau. Horain batu, egingo ditugu bi ekuazioak, eta batzerakoan sortziaken sortzi desagertzen da, minus bos b gehi lau b minus b, eta bi matrize hau batu egingo ditugu, elementua, posizio bereko elementua, noski, iru, gehi minus lau minus bat, bi gehi amasei, emezortzi, 0 gehi 0, ja bigarren arrenkada, minus bi bat iru, gehi minus sortzi lau, minus amabi, minus amar bost, minus bederatzi eta iru garrenekin berdi. Baina hau da, ez da B matrizea, minus B matrizea, beraz ikurrez aldatuz, lortzen dugu B matrizea. B matrizea, hausia izango litzateke. Zer egingo dugu, ba, horrengo pausuan B matrizea, hemengo ekuazio baten, lehenengoan da bigarrenean, ordezkatuko dugu. Ematen duz, errazagoa dela egual bigarrenean ordezkatzea. Eta hori xe ingo dugu, matrize hau B, hemen beren lekuan ordezkatuko dugu. Orduan, bia, ken B matrizea, berdin matrize hau ezaguna dena. Bia, bi bidera matrizea esolatuko dugu. Orduan, bia, berdin, matrize hau, ken, bestaldera doi hau, batzen matrize hau, eskumako matrizea, gehi matrizea. Batu, bi matrizea hauek, eta bi a, esangoa, bi keno eta bi, 0, amabi, minus e, amabi, 0, bi, minus bi, hori da, haren, bikoitza bider bi, dana zati bi, bi zatitzen bestaldera, edo bi, egingo du elementu, matrizeon elementu bakoitza zati bi. Eta azkenik, a matrizea, beraz, a eta b, sistema matrizial honen soluzioa. Bigarren metodoa. Bueno, nahi baduzu egin dezakegu, matrize bat izolatu, adibidez, bigarren ekuaziotik errazena da B izolatzea, ere matema duzu, minus B eskumak aldera, plus B, eta matrize hau ezkerrek aldera kentzen. B haken matrize hau, berdin B. Gero zer egin godu, B matrize hau, biaken matrize ezagun hau, ordezkatuko dugu beren lekuan. Hauxe guzti hau, beren lekuan, beraz, sortziaken bost bider, kortxete, ez, justo, B matrizearen menpe, berdin, matrize, beste matrize hau. Minus bost bider bia da minus amara, minus bost bider minus matrize hau da, plus bost aldiz matrizea, berdin, sortziaken amarra da minus bia, eskumak aldera plus bia, eta matrize hau ezkerrek aldera kentzen, hemendik lortzen dugu bi aldiza, zati bi eginez, lehenko matrizea bera A matrizea lortzen dugu. A matrizea hemen ordezkatuko dugu, hoxe da, ordezkatzen dugu hor, eta B matrizea
erraz ateratzen duzue. A eta B lehenko duzu berdinak. Hirugarren metodoa. Mendeko zu ekuazio sistema, ba, matrize ezagunak, gaiazkeak izango liratekenak ekuazioetan, ba, ezaguna direnez, ba, erabiliko dugu M eta N izendatzeko. Horrela, errazago idatziko dugu, ebatziko dugu, ez dugu bederatzi elementu honek, behin eta berriro, ez, idatzi behar. Orduan, ekuazio sistema honela geratuko litzateke. Zortziak enbozbe berdin M matrizia ezaguna, eta bigarren ekuazio biak enbe berdin N matrizia ezaguna. Horain zer egingo dugu, ba, idatziko dugu bakarre koefizienteak. Erabiliko dugu gauzen metodo ebazteko. A eta B dira matrize ez ezaguna, matrizeak M da ezaguna, orduan koefiziente dira 8 minus bost M lehenengo ekuaziokoak, eta bigarren ekuazioan ditugu B minus bat N. Orduan lortzen dugu ekuazio ordezkatzen duen matrizea, matrizea zabaldua zaten zaio. Hemen zer egingo du, ba, diagonal 8 minus bat, hau da diagonala, diagonalazpiko elementu hau bi 0 bihurtuko dugu. Ba, nola, ba, goiko 8arekin errez, bigarren errenkada bider lau, ken lehenengo errenkada ginez. Hori egingo dugu, lau bider bi, 8ken 8, 0, lau bider minus bat minus lau, ken boz, minus lau gehi boz berdin bat, eta lau biderreneken M, lau biderreneken MB ezaguna izango da. M eta N matrizak ezaguna direlako. Berriz idatziko sistema, zelortu duguna, da sistema honen sistema baliokidea. Matrizeak erabiliz eta gauzen metodoaz, lortu dugu sistema baliokide errezago ebazteko. Idatziko du, zortziaken bos B berdin M, 0A gehi B berdin laueneken M. Orduan zuzenea lortu dugu B matrizia N eta M menpe. B matrize beraz laueneken M. Horrela guzt daiteke, eraiketak egiten duzu, lau biderren matrizia ken M, lortuko duzu, lehen lortu dugun B matrizia. Horrela guzten baduzu ebe, zuzena da. Falta da, A matrize, ba A matrize lehenengo koezionetatik lortuko dugu. Zortzia, ken boz B berdin M hartzen dugu ekuazio, eta zer egingo dugu, ordezkatu beren lekuan ordezkatuko du lau N ken M, eta hori egin dugu, beren lekuan lau N ken M. Bider minus boz, zortzia, ken hogei, N gehi bost M berdin M, eta hemendik zortzia isolatu, gehi hogei M, ken bost M, gehi M. Ken bost M, gehi M, ken lau E, ken lau M, orduan zortzia berdin hogei N, ken lau M. Ekuazio osoa zati lau egiten baduzu, simplifikatzen duzu, bia hogei zati lau da bost, bost E, N, eta minus lau zati lau minus bat, minus M. Eta bi zatitzen eramaten duzu, entoz A matrizia bat biren bider bost N matriziak N M matrizia. Ordezkatzen duzu N eta M matrizia, N eta M matrizia, lortuko duzu lehen lortuliko A matrizia bera. Beraz, honekin ja amaitzen dugu. Eskerrik asko, agur.